Bueno, egiten honetan eskatzen digute parabola bioen arteko eratzen duten eremuaren grafikoa egin, eta gero kulateko eremurren azalea. Betiko moduan, lehenengo ebaki puntuak akoratu behar ditugu. Gogoratu beti ekuazio biak bardintuz. Horon geratzen da, 2x berbi, 6x, ken sortzi, berdin 0. Aldugu simplifikatu ekuazioa zati bi, x karratu, gehiago x ken lau, berdin 0, eta den kalkulatu. Minus iru, plus minus erro, bederatzi, gehi amasei, zati bi, hau da, minus iru, plus minus, hogeta bosten erroa bost, zati bi, da minus iru gehi bost bi zati bi bat, eta minus iru ken bost minus sortzi zati bi minus lau. Hau dira ebaki puntuak. Vale? Grafiko egiteko behar ditugu puntu horiek gehi erpinarekin taulak engo ditugu eta gero marrastu. Vale? Lehenengo du i berdin x karratu gehi iru x gehi birena. Erpina minus b zati bia da minus iru biren. Arazo bat, pizkat honen balioa kalkulatzeko, baina bueno, ipiniko dugu. Eta gero bat, eta minus lau. Vale? Dena den, eskema eskatzen denez, ez gara izan behar oso zehatzak hemen igual. Vale? Eta gogoratu, bi parabola ditugunez, bata gorun zabaltzen da eta bestea beruntz, igual, nahiko izango zen, eskema moduan, egitea hau. Ipinita zein dan zein, hemen goiti doian adala G eta beti doian adala F, eta hau da eremua. Vale? Puntuak, hau da minus lau, eta hau da bat. Holan, onargarri izango zen. Dena den, nahi badin badugu, izkate zehatzago egin, taularekin egin dezakegu. Vale? Odon jarretuko duguneaz, minus lau danean, amazen amabi, lau gehi bi zei, bat danean, bat gehi iru lau gehi bi zei, eta minus iru biren danean, geratzen da, behatzi laurden, botamen kalkuloa, behatzi laurden, ken behatzi biren, gehi bi. Behatzi laurden, ken behatzi biren, da minus behatzi laurden. Gehi bi, da minus behatzi laurden, gehi bi da, minus behatzi laurden, gehi sortzi laurden, da minus bat laurden. Vale? Hori dana, ari izango zuen kalkulagailuaz, ari izango zuen astiro. Vale? Eta txatu egin badut, zuzendu. Vale? Ekiza minus lau danean, emoten dau 6, lau danean 6, lau por 6, vale? Metik, bat danean ere 6 emoten dau, eta minus iru biren, hau da metik, emoten dau minus bat laurden. Justu hortik. Vale? Beraz, grafiko izango da, holako bat. Bai, hau da, F esan dugu moduan. Vale? F pinko. Bigarrena. I berdin, minus x karratu, ken iru x gehi amar. Eta bardin ingo dugu. Erpina, ebaki puntuak bat eta minus lau, eta gero erpina, minus b zati bia, da iru zati minus bi, eta berriro minus iru bire. Vale? Badanean, 6 emoten dau, minus bat, ken iru minus lau, gehi amar 6, minus lau danean da, minus ama 6, gehi amabi, minus lau, gehi amar 6, bila huetatik, eta minus iru biren danean, geratzen da, minus bederatzi laurden, gehi behatzi biren, gehi amar. Minus behatzi laurden, gehi behatzi biren, da behatzi laurden. Gehi amar, da berroge eta bederatzi laurden. Amabita piko. Zai, ametik izango da, orduan. Hemen egongo da erpina eta grafikoa horan egongo da.
Bale? Ordan, zein da eremua? Hau zedan. Taren, azalera kalkulatuko dugu. Azalera izango da. Minus lautik batera. Goiko muga da G minus X berbi geniru X gehi amar. Ken bestea. X kerratu gehiru X gehi bi. Geratzen da, minus lautik batera. Minus 2x berbi, ken 6x, gehi sortzi. Dana, kalkulatzen dugu, da, minus 2x berriru zati iru, ken 6x berbi zati bi, dira, ken iru x berbi, eta gehi sortzi x. Hauze, minus lautik batera. Batean horrezutan moten dau, minus bi eren, ken iru gehi sortzi, ken laua horrezuta, minus laua horrezuta, rakatu. Minus lau berriru, minus iruro eta lau. Bider minus bi gehi, eun da hogeta sortzi eren. Ken x berbi, minus lau berbi da amasei, amasei bider minus iru, geritzen dira minus berrogeta sortzi, eta gero minus lau bider sortzi ken hogeta amabi. Vale? Hemen geratuko dira, erenak izango dira, minus bi, ken eun da hogeta sortzi, izango dira, minus eun da hogeta amar eren. Zenbakiak dira hemen bost, eta hemen gehi, larogei. Eraz, larogeta bost. Orduan, geratzen da, minus eun da hogeta amar, gehi, berreun da berrogeta amabost, eta guen moten hau, eun da hogeta bost, eren. Ezin da simplifikatu, beraz, hau da emaitza. Akatzen bat topatzen baduzue, esan eta zuzendukot.